pasako gaurko bigarren zatira. Eta bigarren zatian Emarrok proiektua aurkeztea pentsatu ginen eta zorionez gauzatu da. Zergatik arreta dituzigun genero taldean Emarrok proiektuak, Emarrok emakumea eta roka, bertsozale elkartean emakumea eta bertsoa, iruditu zitzaigun, eta estena oholtzatik zuenez, jendaurrekotik zuenez, egon zitezkela zer ikusi eta zer ikasi. Eta uste dut baietzala dela. Eta horretarako etorri zaigu saioak abainaz, Emarrok proiektuaren atzean dagoen begia, burua, bihotza, bigotarra bera, eta nik hitz egitea baino, asko zobe da berak eta besteak hitz egitea, orduan, txalo bero batekin emango diogu. Oin zaila da hemen jartzi jokin ondoren, baina, lehenengo esatea goz garela generoa dituen utxune bat somatu genuen eta hau dana kontatuko dizuegu, bale? Eta, hasteko Emarrok proiektua negu argazkilaria naz, kontzertutako argazkilaria eta, iritsi zan momentu bat, amengo jokinek 2011an, amarrean uste dut izan zela, hori askotan, amaikean, Maiken, ez da. Esan ziala erakusketa bat montatzeko bera Sokar taberna baten Eibarren. Eta, baiezkoa emonion eta hasi nintzenean erakusketa prestatzen, konturatu nintzen, egin alde emakumez osatutako erakusketa bat, ez? Eta, interesgarria, baina, zan ez lehenengo erakusketa, pixkat alboratu neban ideia, eta berandago hartu. Eta hasi nintzenean ikusten euskal argazkia konturatu nintzen. Danak dira emakume abeslariak. Ez daude gitarra jolerik, ez daude bateri jolerik. Ze pasatzen da, nik ez diet argazkirik atera, edo ez daude. Hau dena, begiratu behar da, nik batez ere mugitzen naiz euskaraz aritzen da musika hortan, euskal musikan edo. Orduan, ez zeuden, gara horretan askenan zan, benetan ez daude, edo ez edo horren beste. Orduan, nola nabeatu zen proiektua. Eta gaur egun dagoen proiektua bi bloketan banatzen da. Lehenengo blokean erabaki genuen posei izatea alde objetiboa, hau da, erakusketa bat argazki erakusketa. Eta, nik ez daukatura, Lehenengo blokea izan zen, hori, argazki erakusketa bat, hau da, zuzenekoetan ikusi alzan errealitatea, emakume musikaria, koltza gainea, eta beraiek egin alzutena. Eta hori da erakusketa, Eta jarriko dizuet, pixka bat ikusteko, Tolosan egin genuen erakusketa hura, ez? Pixka bat ideia hartu dezazuen. Azkenean proiektua da hori, erakusketa eta gero jarriko duguna. Eta hemen erakusketa ezin dugunez jarri, pues hemen. Ezagutu dut lagunik, nitaz ahaztu denik. Ezagutu ditut ekaitzak, erratzen gaituzten tximistak. Ezagutu ditut gauotzak, ilargiak oroitzen dituenak. Ezagutu ditut borrokak, irabazteko ditugunak. Gaur ere izan gaitezen bihotz,
hau da gutxi gora bera daukagun erakusketa, ez? Pixkati ideia egiteko. Eta, erakusketa jarri genuen, genokan kezka bat zan, dauzkagu bi kezka, ez? Alde batetik zeuden emakume batzuk jendea esitun ezagutzen. Eta beste alde batetik zerarekin neska gehiago animatzeko, ez? Eta ikusi izan zelan beharrezkoa zan alde batetik oin zeudenak ikustarazi beraien lana pixkat publikoago egin eta ikustea, ez? Zenolako bidea egin duten eta eredua jarri, ez? Neska gaztei eta esan gaztei, ez? Animatzeko. Eta baita ere, nahi genuen, hor zeuden emakume guzti horiek zenolako iritzi edo bizipenak izan dituzten, ez? Ez genuen guk proiektuan azaldu nahi, eske hasi gara proiektuan eta ikusi dugu neskak ez dauzelako, lehen ezitzaien usten musika ikasten edo lehen gauetan oso zaila zuten kontzertutara jutea edo gaueko giroa batez ere mutilen azalako. Osa ez genuen gu sartu nahi horretan. Orduan erabaki genuen elkarsketak egitea eta beraiek kontatzea zenolako bizipenak eta esperientziak eduki dituzten. Eta orduan hasi ginen elkarsketak egiten, eta elkarrizketa bakoitza ordu batekoa izan zen, orduan zelan egin 16 elkarrizketa ordu baten erakusketan jarri. Eta dokumentala egin genuen. Eta hemen, eta nik uste gizartean ere ikusten diala bi jarrera, ez, nagusi. Eta bi jarrera nagusi horiek dira, bat da, borrokatu behar da, aldatu behar da, egin behar gu, honek ez dindu olaz bat, egin behar da. Eta beste jarrera da, asai, naturalki, torriko da, aldatuko da. Eta nik bat aukeratu beharko ganu, zakitzen aukeratu. Biak daukie bere zentzua, ez? Orduan, ni jardunaldiak agurtze aldera, ez dakite debatea jarriko nuken edo ez, edo galdera hau, baina, bai, nik uste genero taldean gauden momentutik, eta ez gara asko elkartzen. Baina, elkartzen garen momentutik, kezka badagola zerbait egin behar dugula, gauzak ez direla berez pasatzen, ez? Edo gauzak egin behar dira, gutxienez hausnartu, hausnartzarekin agian desagertuko dira. Eta gero hortiken aurrera, euskal zer da nola, ez? Baina asko landu behar dira, edo gutxi, edo naturalki, edo ez, edo... Zagit galdera dan, o putada dan, o hitz trabada dan, edo... Nik esan behar askotan, proiektua egiten digutunean inaugurazioak eta esaten dugun gauza bat, esaten dela proiektua jendeari erakusteko edo egin behar dugula alkoholikoen modura. Ezin beraiek jendea konturatu behar dela gauzetaz, nahiz eta 1000 aldiz esan gauza, urteak daramatzagu gauzak esaten bai badozu 1000 talde feminista, 1000 teoria botatzen 1000 gauza esaten, eta jendeari ala edo ala sartu behar zaizu dinosuna edo lehen esan duzuna, zelan bagoaz edo itzoin edo ez duena nahi entzun ez du inoiz entzungo, hori argi eta garbi. Baina hor sartu behar zaio hausnarketa puntua eta ja hortik guk uste hausnarketatik abiatuta hasiko garela gauzak aldatzen, baina entzun nahi ez duena ez du inoiz entzungo. Saioa galetu nahi dizun, Marroken dokumentala lan puska izango zen, ez? 16 testigantza hori jasotzea eta ikusi da eta oipea aurrera pausa ondila. Eta, hemendik aurrea, Marrok horren bueltan zuen artean sortu da nolako nahien bat jarraitzeko zeo zertan, edo biltze zaten tarteka, edo ez, edo izan duzuen burun beste proiektuik, edo ze beste egitasmoik, edo dokumentala egin ez duten, da pixkatu hain reposatzen dut zidez duten, edo zertan zeaten. Reposorik ez dago. Hasi genuen, ikusi nebanetik hori daramagun 2 urte edo oporrik eduki barik, garai honetan pasan urtean goden bukatzen grabatzen elkarrizketak, batzuk ez ziren atera date kontuengatik eta holan, eta lehen esan dudana, elkarrizketak ziren ordu bateko elkarrizketak. Guk hemen ikusi duzuna dira holako tarte txikiak. Gure asmoa da elkarrizketa horiek bakoitzarena banaka jartzea.
Hortarako, bueno, dako web orrialdea ez dago ondino badago, baina ez dago. Eta asmoa da elkarrizketa horiek editatzea eta ateratzea. Elkarrizketa horietan landu genuen beraien hasierak baita ere ez, zelan hasi zinen musika munduan. Hemen kontatu denen bat gauzetaz aparte hasiera horiek eta mila gauzako duen beraiek musikari moduen, zelan bizi zuten musika. Eta horiek nahi ditugu egin editatu, plazaratu elkarrizketa osoak, baita ere aurten sortu zitzaigun Bilbon dagoen irrati libre baten Irola irratian, irratsaio bat gaude egiten. Emakume musikariak eramaten ditugu horra, taldetakoak edo, baldintza bakarra da taldean emakumeak egotea. Aurkezten dute beraien musika, beraien diskoa, zuzenean jotzen dute, eta da pixkat baita ere proiektua praktikotasun batera eramatea ez. Arlo musikal hori bebai jendari erakusteko, ez bakarrik iritziak eta holan. Eta erakusketekin jarraitzen dugu, aurreko astean bukatu genuen Donostin, martxoan 2 erakusketa jarriko ditugu, bai Berriozarren eta Ondarrun, apirilean Basauri, maiatzean Arrasaten, eta asmo ez da gelditzea. Egongo dira momentu batzuk, gelditu beharko garela, energigabe gaudelako, baina asmo ez da gelditzea. Hon hasi gara, daramagu urte bat lortu dugu pixka gure proiektua ezagutaraztea, jendea pixkat hausnartzen hasi da ez, erakusketa sartzen den jendea, esaten duen lehenengo gozara, guztia, ez neban pentsatzen horren beste zeudenik. Horren, bagauz ez, ari gara pixkanaka gure helburuak lortzen. Hon ez du pena merezi gelditzea, hongo dira gauzak ateratzen. Ez bada gauza beste bat ateratzen da. Eta gero, lehen komentatu duen web orrialdea, ez dakigu azken noiz egongo da prest, baina... Benetan ez genuen espero, gube bai proiektua horren beste arrakastado izatea eta jendea eskatzea, eta azkenean gu ez gara profesionalak. Ez gara profesionalak, ni arrazkin iritzen ez naiz profesionalan eta arrazia egin agora bat dutenak ez dira profesionalak, eta gu hartu dugun ideologia izan da gube musika talde bat hasten da moduen bera gauza txarrekin eta ez da izan esan, bai medioak lortzeko zure begirada edo gube bai hori guztian nahi genuen bizi ez. Guk ari gara esaten jendea animatzeko musika mundura, gube bai biziko dugu aldetzar hori ez. Eta ez da git, ni ezin dizut zuri esan hau egiteko, nik ez badut egiten. Eta bai hartu dugu pixkat ideologi hori. Eta hori gara, eta motorri aldea. Se me va bastante azten naiz eta hori motorri aldean espero dugu dagoenean egotea berton bai dokumentala eta bai emakumeen biografiak. Asko hori eskatu genien beraien biografia lehenengo pertsonan idaztea, ez pixka pertsona dago izatea. Erakusketetan ezin dugu jarri ez dagoelako lekurik eta oso bestela gelditzen da oso gehiagik, ez? Eta hori biografia sartu behar ditugu eta daukagu hor proiektu txiki bat pixkat laguntzeko horrez, ematzen ez diren neska horiek ez dutelako topatzen behar dute taldea montatzeko beste gitar jole bat edo bateria edo eta inguruan ez dute topatzen jende hori nahi dugu horretako hor proiektu txiki bat horretan laguntzeko. Bai behar dugu pixka denbora eta geldiune hartzea hortarako. Baina uste dugu hori atatzen bada, esango dela oso ona eta denbora eta lan askorekin. Oso interesgarria eritu zait iritzien kontu hori, nola pertzepzioa ere bai, eta hortik zuek kontatu zen idan, asmoa etzala bilatzea superdiskurso landua egingo ez dituzten pertsona, baizik eta pertsona horiek nola bizi duten egoera hori, eta orduan nabari da batzuentzako, batzuk esaten dabe, hau da, gizartearen beste esparru batzuen islada, eta hau da ez da gizera, eta beste batzuk esatu dut, ni emakume izateagatik ez dut inoiz zer arrabili gertatu. Segurazki jarriko batzen ditu bat bestearen parean, batak esango lioke besteari, una mierda, nola ez zaizuna zer gertatu. Eta hor, baina gustatu zaitez ikuspegi ezberdinak direla, askotan ere ematen du emakume musikaria izateagatik, zamartzera emakume musikaria ondo lehitua, ondo ilustratua eta oso posizionatua, eta igual, ez daukat zertan aia zu esperientzia kontatzen dozu.
Diri gelditzen zaidan zera bakarra, eta ja nola esaten dozun aurrera jarraitzeko asmoa da kasuela eta hori dana. Musikaren inguruan dauden beste esparruak, antolatzaileak, soinu teknikariak, argi teknikariak, managerrak, kontu guzti hori. Euskal Herrian nik uste dut emakumeak bakarri daudela managerrak, klaro, direlako apur bat. Oso gitxi. Eta oso gitxi. Eta direlako apur bat amatxo, ez? Eta nik entzut oso, musikari zinguratu da bizi zain naiz ere askotan. Eta askotan gizonezkoek hitz egiten dutenean beraien managerrari buruz, emakume baldin bada, hitz egiten dute como, que bien me cuida. Eskeltzen naiz eta dena dago jarria, eta nik gustatzen zait hau eta bestea, eta bertan dago, eta ez dakit nik uste dute interesgarria dela esparru hori ere bai ikertzea. Hasi, pakete montes otro chiringuito. Eske hori hasierako plantamenduan zegoen pentsauta, azkenean musika munduan emakume gehiago edo gitxia egotea edo talde batzuk aurrera joatea edo han zu kontatu duzun guzti hori bai antolatzaileak, managerrak erabaki horrak dira, azkenean gaztetxetan antolatzaileak askotan mutia badira, askotan jotzen duten lagun taldeak eramatera, eta askotan mutiekin batzen dira. Hori holan da, ezin da naiz, eta neskak egon gehiago, orduan bagenukan alde hori jorratzea. Asuntoa zen, hasi behar gara, eta gure lehenengo printzipala edo arazoa edo ikusten duguna da musika. Orduan musikariekin hasiko gara, eta pixkanaka zabaldu behar bada, zabalduko da. Baina bai egia da, musikarea doazenean kontzertuak emotera, hor kriston lana dago beraie kontzertua emona izateko. Eta anatzien dagoen jende hori guztia ez basan egongo lanien, esan posible izango. Eta bai da musikaria zoiez, eta hor teknikoa dauz, eta bada mundu honen parte bat, baina bai egia da beste lanbide mota bat dela, ez? Baina bai jorratu beharrekoa. Eta baita ere mutil musikariak esaten duten. Eta berai ezelan bizi duten, ez? Hori bai uste dugu dela beste ikuspunto bat, beharrezkoa. Susmatzen nuen, baina ikusi nunean, pentsatu nuen hau emakumea eta roka izan beharrean emakumea eta bertsolaritza izango balitz, ziur aski oso antzeko erreportaia aterako zela. Suposatzen dut nik ikusi nuenarekin. Orduan, asko dago hausnartuta, asko dago hausnartzeko, eta batez ere asko dago egiteko eta asko dago ongi pasatzeko. Eta disfrutatzeko bizitzaz eta horretarako gaude, hemen edo ez edo bai, beste jarretan diratzen gehiago etuko horren inguruan. Honekin bukatuko dugu iruditzen baldin bazaizue, bi esker denoi etortzeagatik, bideoetan ikusiko duzuenei ere, eta segitzagun kezkatzen gaitun horren atzetik, zerbait badagolako hor, ezta?